Gedacht, gehofft und gebaut jetzt an der Menschenpyramide. Ah, perfecte, Guten Tag. Dank für Einladung. Kommen aus dem Baskenland. Gure herria txikia da. Ez da Espainia, ez da Frantzia ere. Borrokatzen ari gara, erabakitzeko eskubidea onartzeko eta aurrera egiteko. Eskubide hau unibertsala da, demokratikoa da, ezin daukatu olako eskubiderik. Hiru ideia oso simpleak ditugu gure aurrean. Herriz herri egingo dugu, eskualdez eskualde, probintziaz probintzia. Eta horrek batera lortuko dugu esan duguna. Eskutan dago.